Asteburuak kontu asko utzi dizkigu, baina gaurko saioa triatloiarekin hasiko gara, izan be joan den astean egin zuten Antxintxika triatloi taldeko lagunek, urteko aurkezpena edo kideak behintzat batu ziren, eta aurtengo helburuen gainean eta aurtengo erronken gainean berba egiteko Patxi Torres lehendakaria dugu gaur geurekin. Patxi, ongi etorri. Bueno, esan dugu, lehenengo erronka aurreko asteburuan, da erronka dinot, kiroldegian elkartu eta hor lehenengo egin beharrak tripa sartu, mono horren barruan ez da nahikoa lan makala, ez da, Gabonetako, gehiagik erisak ondiokan horregoten diez, eta itxura bat eman behar argazki horren aurrean, ala jentea gaur egun zaindu egiten da, eta danak be nahikoa kirolari itxurarekin. Bai, danetik dago, baina bai, askotan izaten da pasadan urtean ezin izan genuen talde argazkia egin. Aurten be, talde argazkia antolatzeko, ala nola ibili gara, batzuk ezin izan diatorri, batzuk COVID azentuarekin, azkenean elkartu ginen talde erdia gutxi gora bera, eta bai, hori da, esaten dan bezala, proba de fuego, monoan sartzea. Bai, izan bega, oza bada maiota, beste bada triatloiko monoa, oso estua, pega inda geratzen dana, eta... Epaile gogorra. Epaile gogorra hori da. Bueno, ze itxura dauka aurten Antxintxika triatloi taldeak? Gutxienez, nahi dugu apurtxo bat normaltasunera bueltatzia. Pasadan urtean be karrera batzuk egon ziren, baino asko bez. Aurten ja hasi dira, pasadan asteburuan hasi izan lehenengo duatloia. Egutegia ja itxura politxa dauka, eta azkenean nahi duguna da, apur bat, dana normal joatia eta jendea gozatzea bere kirolarekin, posible dan. Imaginatzo taldekide askok gorri zaukiko dozuela markatuta, aste gutxi batzuk barru hor martxoan oinatin egingo dan duatloia. Bai, azkenean inguruko probak utuna da, eta ez dakit zehazki zenbat apuntuako diran, baina bai batzuk egongo gera edo egongo dira, porque oso proba politxa da, eta hemen etxe onduan egonda, kutuna da guetako bai. Erronken gainen hasi gara berbetan, eta badakit erronketako bat aurten behintzat klubarena, taldearena bai dela jende gaztea taldera erakartzea eta baita emakumezkoak ere. Zentzu hortan pixkat, beherakada igarri dozuela. Bai, orokorrian, taldean gaude 50 piku pertsona, zenbaki politxa da, egon gara urte batzuetan 60 inguru, bai egia dabe bai, gaur egun klub gehiago daudela be bai, lehen igual etortzen ziren gaztezko batzuk, eta herri bakoitzean daude klubak, orduan 50 piko inguru gaude. Geratu saretenak horren bestez, bereziki baiarako jentea sarete, ez? Goguan daukat lehen, hori, zeuk esan duzu, ez? Beste herri batzuetako ordea eskalixak etortzen ziren, beste errenteriatik bebai etortzen zen. Bai, urte batzuetan uki genuen irungo patrozinadore bat, eta han 12-14 pertsona zian hangoak. Eta bai, geratu gara hemengoak, oso gustora gaude hemengo jendeakin, eta gainera ja gehiengoak dira familia bat bezala. Baina bai nahi dugu jende berria sartzea, gaztetxuak, emakumeak oain bakarra daukagu, ze bebai, bi joan zaizkigu, porque talde handiagoak daude, eta egiten ari dira nesken taldeak, eta ordaintzen dizkiote viajeak eta holan, eta gu ezin gara horrelako gauzetan sartu, eta bai gatu zaigu neska bakarra, eta berandako bebai talde lagunak dukitzea oso ondo gongo zan, eta gaztetxuak bebai, azkenean beti jende berria sartzea da ona da nontzat. Emuten dau kontraesana, izen be kontraesana esaten dut, garai baten triatloia, duatloia bai zan kirol jarduera ez ezagun bat, on ja urte askoen biharri esatzera, baina azkenengo urtietan talde guztiak ibiltzen zarete triatloi txikiko saioak antolatzen, lasterketak antolatzen, naiz eta hor distantziak eta oso zorrotze zaindu behar esaten dituzuen, hau da, zeuen kirol jardueria zabaltzeko lanian dira duzue, eta aurten be triatloi txikia esan duztezulen ekainean egingo dozuela, eta kontraesana da, horko gazteak pixkat ikusi dauienak, ero saiakera batzuk, ero pixkat gertutik ikusi dauienak zer izan lehiken duatloi, triatloi lasterketa bat egitea, gero emuten dau relebo hori ez dela talde nagusira iritsi, edo? Bai egia da, hiri handietan dakatena montauta talde handiagoak, dakate triatloi eskolak eta triatloi entrenamenduak, igual hor bai lortzen dute txikiagotik umiak hartzea. Bai egia da, gure taldean normalian, etortzen da jendia etortzen da, como esaten da moduan, de rebote, ez? Igual ja ibili dira korrikan, edo ibili dira igerixan, edo ibili dira biziketan, edo ibili dira futbolian,
eta gero probatzen dute zerbait ezberdina. Bai, baina hori bai adin batetik aurrera, 25, 30 urtetatik aurrera. Bai, edo 20, edo 25, edo 19, baina 13, 14, 15 ez. Hombre, gure ametsa izango zen eskolak, triatloi eskola bat montatzea, baina hortalako behar da, ez dirua, behar da jendea eta denbora. Eta hori polita izango zen, baina gaur egungo egiturakin ezin dugu. Ez da bideragarri. Ezin dugu. Ez dakagu jendea antolatzeko hori, hartzeko orduak, piztinakoak eta baina hori izango zen gure ametsa, bai. Aurten, gorriz markatuta dituzuen fetxak ekainean esan dugu triatloi txikia antolatuko dozuela, hori dela asmoa, aurrera egongo da hori hobeto zehazteko aukera. Ze hitzordu gehiago dituzue zuendako holan garrantzitsuak? Bi nagusiak, tritxikia, printzipioz izango dela ekainaren bigarrengo asteburuan, uste dela ekainak 12, eta gero, aurten, bueltatzen da gure antxintzika krosan baitia. Izen be, horixe da, baiara hontan daukagun kirol hitzordu handienetako bat, baditugu mendi lasterketak sekulako indarra hartu dutenak, eta hor esango dugu besteak beste, datorren asteburuan Antzulako 8.000 izango ditugula Domekan, baina korrikako lasterketei dagokienez, udazkenean eta Behobiaren aurretik zeuena erreferentea zen. Bai, azkenean lortu dugu urte batzuetan izateko jende gehiago gehien elkartu duen kirol evento edo hitzordua hori da. 500 pertsona inguruan, eta bai, 2 urte eta gero, printzipioz aurten baiala bai nahi dugu egin. Hor, Behobiaren aurreko asteburuan, izaten dela azaroan lehenengo asteburuan, dana ondo bidean hori egongo gara, gogo pila batekin. Eta bukatzen joateko, Patxi, beste leku baten jarri dozue indarra handia azkenengo urteotan triatloi egokituan horre badabil, besteak beste Aitor Rementeria jota zua, lan da lan. Bai, hori da beste proiektu bat oso politxa bai, hor ari dira kriston lana egiten. Joseba eta konpainia. Harrigarria, lortzen ari da gauza batzuk superpolitak, oain martxoak 3an edo, egingo dute aurkezpena eta balorazioa. Hori izan da gauza bat oso hunkigarria, nola antolatu zanean zozketa Josebandako aurkia lortzeko jendea nola lagundu zauen, izan da zerbait oso polita, eta lortzen ari dira gauza oso politxak. Ez banez konfunditzen, ja daude 7 kide. Bakoitza, bere egoera pertsonalarekin, bakoitza igual batzuk ezin dute konpetitu baindik, eta bidean egongo dira. Joseba daka asmoa aurten iguaz da triatloien bat egin, dela gauza bat harrigarria izango zen estatu osoan pioneroa edo olako zerbait. Bai, gainera ibilizien esaten, goguan daukat, zaukan zailtasun mailarako etzeudela munduan triatleta asko lasterketetan Joseba dabilen moduan ibiltzen zebitzienak. Orain adibidez, ari dira borroka batean, porque Joseba sartzen dute maila batean bera dagoela desabantaian. Azkenean bera dauka murtasuna da bestia baino askoz handiagoa. Orduan bera duko beharko zauen beste maila bat. Zer pasatzen da? Ez da dela inor, maila hortan edo? Ez ez zuten uste, olako gaitasunekin posible zana duatroi bat egitea, baina mutikoa hor dabil eta kriston indaraken. Kriston ejemplua da. Bai, adibide... Bera eta beste gainontzeko guztiak. Baina hortxe datua, gu akordatzen naiz talde egokituaren aurkezpenean 3 lagun batu zirela oinatin, eta aurten, zeuk esan dako moduan, 7 izango dira. Okerez banago, 7 dira. Batzuk ezin dute konpetitu, igual talako dute urte bat, 2 urte edo dianak, baino... Baina ordaz. Oso ondo, Patxi, mila esker gaurera etortzearren, sorterik onena aurtengo denboraldian, eta segi, antxintxikarekin egurrean. Eskerrik asko.